22 urte neukanien, etorri ziren hor, lehen esan dizuet, nire amak lagun batekin egon zala Madrilen, neskame. Haiek ipini zen, kosineruak eta beste lagunak eskondu ziren da ipini zen hotela, da zan el Hotel Lasa, Bergarakua. Eta orduen etorri ziren, amerikano batzuk etorri ziren horrea, ingenierua, después de la Segunda Guerra Mundial. Eta orduan nire neuzkan 22 urte. Baina orduen ez gendun hemen irabazten ezer, Gendu peskadeia, gero egiten gendun jertziak, egiten gendu zen, makina baten, da lau neska ginean, da ez gendun irabazten soinoko baten dakore, orduen, nik 22 urte nukala. Eta amerikano batzuk hor ingenierua zan bera, eta bazetorren Amerikatik bere handria, eta orduen esan hemen normala, dibortziauak eta holako zerik ez da. Eta neskatua, 12 urteko neskatuaz, bueno, ni behaiekin zertu nintzen. Junitzen behaiekin hitzetea, eta segitu hartu ninduen. Gainera nola hoteletik esan zituen, rekomendazioa eta bakizu. Eta orduen junitzen behaiekin, Barcelonara. Eta beste neskaba behartzen, da aizpa izan nion, sarrenai. Eta bilak egon ginen behaiekin. Baina, hain diferentia ziren hemen Barcelonan, neskatua, 12 urteko neskatua etorri zan, da beti gurekin ibiltze zan. Ze protestante zalako neskatua, etzen eskolatan inune hartzen, Barcelona. Ezen, inora ere zintzekun, eta juten eamate zen profesore bat, etxera. Behi emateko. Eta gero, etxeko Andria bera esan, etxekinen ingeles bakarrizketen. Oso gaizkita. Guk lagunduen gituen, asko lagundu ginen, da etzen nahi beste batzuk, etzen nahi beste neska batzuk. Eta bero, baina behin esan ginoten, esan gizu beste batzuk ekarri eta gu bapoiaz da. Ez da ezeateke, esaten zuen, ez da ezeateke. Eta gero, behaiekin egon txan urte bi, da behaiekin juntzan Frantziara. Eta gero Frantzian, bata Ameriketara, bestea Johannesburgo, juntzien. Eta nien, gertu nintzen Frantzian, papelak egiten, ez da? Papelak egiteko. Junitzen poliziara, a la polizia, frantzesa, los papeles. Eta esan zian, asalo español, alde mendik. Asquerosos españoles, dituzteki. Esan zian, baina ez ezekien euskalduna zinanik esan, pasaportia espainolatzen duken. Ointxe bezala. Dezatu esan zu euskalduna zinala? Ezidik esan. Frantzian be asko juntzien hemendik. Hori Frantzian zein ingurutan? Paris inguruen edo egualdean edo? Parisen uste zala. Eta gero handik jalako baten lortu zenduen Ameriketara joatea? Gero juten ginen gu asko, Parisen juten ginen asko euskal etxera juten ginen. Eta, hemendik jute ziren asko, euskal etxera eta hola. Eta neska batek esan zian, amerikano batzun, beha amerikanoekin aizan lanien, eta esan zian, amerikano batzuk nahi du beste neska bat. Ni nago, kozinera eta beste neska bat, eta hola xe. Urte bete honitzen behaiekin,
Eta esan ziren, nahi honun jun Ameriketara, urte beterako. Da ni pentsetan egon izan, da, bueno, azkenian, bai, urte beteatik, jungo nitzara. Eta, hola, jun izan, baina orduen militarra zan bera. Da nik ez nekien, zatik arek itezun lana embajadan. Eta zan jefe de protokolo de la embajada, no ez dakit nik, importantia zan. Da nik ez nekien militarra zalda, baina gero Ameriketara joan zanean, basera, ala base militar. Eta orduen konturatu nintzen ni gerrako zera. Nik abioiak haitzen ditu nienan zerien, hoien egon nien barrua zazten ditan. Txelekutera Ameriketan? Alabama. Alabama.